Arratsaldeon guztioi Galiziatik, bueun gara gaurko honetan, bihar Arezen Galiziatik kontxa atariko azken bi emanaldiak. Eta lehenengo albistea naturak ekarritakoa da. Haizeak indar handia du eta arratsalde aurrera doan neurrian dirudienez indar gehiago ere izan dezake eta urak ere noski nahaztuko dira. Gaztaiazpi jauna, arratsaldeon. Eta zure ere, Mikel. Abia puntua horrekin naturarekin badugu nahiko kezka, bai gaurkoari begira, bai biharkoari begira, adibidez, gaur jokatuko da, Teresa Herrera sariaren lehen jardunaldia, eta bihar, bigarrengoa jokatzekoa zena, bertan bera utzi dute. Hori nahiko adierazgarria da, Ibon. Hortik atera kontuak zer datorren. Itxaseoa baino, hemen itxasadar barruan edo gaude, gutxi gora bera, barruan ere ez, haizea eta haizea. Gaurko, Mikel, lehentxeago begiratu ditut, ia 40 kilometro orduko haizeak ematen dituzte, batez ere, ufadak, zazpirak, zazpiterdietatik aurrera. Horrek guztiz baldintzatu dezake, estropada noski eta estropada aurrekoa. Eta biharko, atera kontuak, oraindik ere, haize bortitzagoak aurre ikusten dira, beraz, esan da esan ari gara, ia etortzen garen bakoitzean, hau izelekoak direla, baina behar bada azkenek urtetan gaur adinako haizerik ez dugu izan. Ederki, bigarren kontua asteburu honetan, gauzak asko nazten ez baldin badira, matematikoki Orioko traineru izango da Euskolabe Ligako txapelduna, seguruenik biharko jardunaldian, eta hori demoraldia nola joan den ikusita, ez da ustekabekoa, nagusitasuna handiarekin ari dira Iker Zabalaren mutila. Hori da, pentsa, uste dut 12 bandera badirela, dagoeneko, eta asteburu honetan zeruak eta lurrak bat egiten ez badute, edo, aberia handirik ez baldin bada, Oriok, bere historiako bigarren liga, eskuratuko du. Beste bi helburu ere badauzka, eta Iker Zabala esan ari da, bera ari da, langa aretakorago jartzen, Urdaibaik pasaden urtean 14 banderarekin ezarri zuen marka hori gutxienez berdintzea, eta alba da hori gainditzea, eta Oriok bigarren liga hau lortu dezake, eta seguraski lortuko du, noiz eta kontxa bezperan. Alegia esan nahi dut, helburu asko, Mikel, denbora oso gutxian. Eta gaurko banderak ahaztu gabe. Hori bere horretan, bueun irabaztea, bihar Arezen irabaztea, hori palmareserako ere, zorrorako, balio erantzi bat baita. Palmareserako eta gero sailkatze estropadetara joateko. Asteazkenean emakumeen sailkatze estropada eta ostegunean gizonezkoena Kontxako uretan baldintzak ematen du petral xamarrak izango direla eta hemendikan garaipen batekin doanak beti hartzen du azken bultzada bat sailkatze saio hoien ataria. Oso garrantzitsua sentsazio honekin joatea, baina aldi berean entrenatzaileentzat behar bada liga osoko astebururik erabaki agertzeko zailena edo hauxe izaten da. Zergatik garrantzitsua delako sentsazio honekin iristea, baina bestetik nolabait ere kudeatu behar delako, justu dauden arraunlariak eta bar, eta asteburu honetan datorren haizearekin eta bar, iruditzen zait, bakarren batek, estropalari garrantzitsuak, kanpoan utzi ditzakela, beste zenbait entrenatzaileek ostegunari begira edo igandera begira gaur azken probak egin ditzake, arraunlariekin, kargekin, neurriekin eta bar, eta horiek egiteko asteburukaerarik egokiena, Mikel, hauxe izaten da. Eta iruditzen zait gauza kakotxartean arraroak ikusi ditzakegula, zuzen ere kontxa bezperan gaudelako. Ederki, gure zarreraren ostean, bagoaz dira batean, Eritz Hernandez lankidearen gana, bera dugu eta protagonisten inguru horretan. Arratsaldeon Eritz, zurea daitza. Arratsaldeon bikote, arratsaldeon ETB-ko ikusentzule guztioi ere, halaxe da, urduritasunen nagusi alde batetik, haizearen inguruan kezka dagoelako, aipatu duzu, 40 kilometro ordukoko ufadak espero direla hemen bueun, eta beste alde batetik datorren astean arraun mundua paralizatu egingo delako kontxarekin, eta beraz, nahi edo nahi ez begirada bat edo pentsakera bat bertan kokatua dagoelako. Gu protagonistekin izan gara honen inguruan hitz egiteko, gaurko estropada eta biharkoa nola ikusten duten jakiteko, biharkoa ere partearen aldetik oso komplikatu izan daitekeelako, eta beste alde batetik kontxarako ere prestaketan nola dauden jakina izan ditugu, hauxe da protagonistek kontatu digutena hemen bueuko traineruen padokean. Haizia ezin du kontrolatu, eta saiatuko alik eta horren moldatzen eremura edo aitzera, eta estropada kompleto nahi egiten. Beñat, Oriok, asteburu honetan ziurtatu dezake liga titulua, gainera datorren astean badakigu zer datorren.
Ez dakit, kontzentrazioa mantentzea errexea da, liga irabazita dago da eta Kontxan pentsatzen duzuen nola dago taldea? Ez, orain arte bezala. Asteburu bakoitzan eta lehenengo larun batean zentratu, gero gaurko pasatakoan pentsatuko dugu igandian eta saiatuko gara gaur bandera irabazten, alba da ondo eta bestela primeran ere eta igandian beste inbeste, gero datorren hastian pentsatuko dugu zer datorren. Pixkatxo bat asteburu atipikoa, Galiziara etortzea jakinda datorren astean, demoraldiko, altxor edo helburu potoloena datorrela? Bai, azken urteetan tokatu zegu, urteren batean azken asteburuan etortzea, eta gainera urtean ustut, hasta azken izan zela sailkatze estropa, baina denentzako hemen gauden guztiontzako berdina da, eta saiatuko gara esan dizuten bezala aliketa boren moldatzen, lehenengo asteburu hau aliketa borobilena egiten, eta gero pentsatuko dugu ostegunean eta datorrenean. Igor, arratsaldeon, parteetan haizearen indarra, ipatzen da gaur batipat, 40 kilometro orduko haizeak ere emana daude. Kezka, oportunitatea, nola ikusten du entrenatzaile honek egoera hori? Beti honea beratu behar da, orduan aukera bezala, ez da. Gaina hemen, lehorren goxo dago, baina han kanpoa junda, han olatu koskorra iteu, eta haize bortitza dago, indarra handia dauka kanpoko balizetan, eta hoxe, bi luze oso desberdin izango dira, aldekoa eta kontrakoa, eta aberba moldatzean. Ez dakit, egoero data tipikoak ez, Galiziara gatoz, baina Kontxa datorren astean hor dago, zue sailkatzerik ez duzue. Baina ez dakit kontzentratzea errexea dan, jakinda, urteko zita datorren astean dela? Bidaian eta beti atatzea, azkenen, bai. Ez da lehenengo txanda, Galizia etortzea gala justu Kontxako atarin, eta bai, oso izkoa da, eta beti ukitzen dugu burun, baina oain ja fetxa betan burun ez ezik, hautan bai, ez, hau eta gure hartuko komentariotan ere, hortxe gertzea beti. Kalen inguruan, gaur bigarrena, askotan hizketan egin dugu zurekin kalen inguruan, onak txarrak, gaur bigarrena, lehenengoa esaten dute, rebote pumpa hori baduela, ez dakit bigarrenarekin nola tankera hartzen diozu? Gustoa, ezan norabidea justu esango nuke, barrutik kanpoa bezala da, baina pixkat, lehenengo kaletik bigarren kalea, edo pixka trabeska ere jotzen du ezta, eta nik usteet lehenengoa edo bigarrena nahiago, eta aukeran bigarrena nahiago, hirua edo laba baino, hori nire ustea da, motorran buelta junda etorri da, ez da, gero itxasoa jarriko ditu gure tokin, eta beraz, ze pasatzea. Osertz, arratsaldeon, haizea eta haizea ez dago beste komentario horiek gaur hemen padokean, 40ko ufadak espero dira, ez dakit, entrenatzaile honek kezka puntua baduen haizearekin, oportunitate bat izan daiteke, nola hartzen duzu gaurko eguna? Ikusi beharko da ea rafaga diran edo konstantea den, ez? Rafaga badira, tokatzen den bezala, agian alda tokatu alde edo kontra, horren kontra ezin dezer egin, eta gehiago kezkatzen hauena da gaurko haizea baino biharko igual itxasuak, ez? Agian horrek kezka gehiago, obura uste gehiago ematen digu entrenatzaile eta denoi, gaurkoan behintzat, espero dut, agian maniobraren baten edo beharko dela kontu, holako haize bola batek, ziago ematen harrapatzen bazaitu, agian rumbo edo aldatu dezake, orduan, gaur detaile horiek zaindu eta areita estropa behar nahi. Osertz, ondan mendirik ezean, Lekitxarraren liga ez da amaituko, asteburu honetan. Pentsatze dut hori albiste eta lan izugarria egin duzuela, baina albiste oso ona dela izuntzarentzat. Bai, egia esan, hasi aurretik azkeneko posizioan jartzen ziguten ez, kinilea guztietan, eta helburua esan, atzetik bi ustea, bat, gutxinean playoff jokatu ahal izateko, eta bigarren txandan egotea guretzako sari handia da, ez? Eta badirudi gauzak ondo iten baitugu, bentsat emandako ibilbidean bezala jarraitzen badugu, lortuko dugula 8 lehenengo horietan, eta azkeneko asteburu hori jokatzeko aukera, beraz oso pozik. Eta zai alda, kontzentratzea horrelako asteburu batean jakinda datorren astean zer datorren, Galiziara normalean lehenago etortzen gara, datorren astean Kontxa da, sailkapena gainera izuntza zelako talde batentzat, azken urteetan ezin sailkatute ibili den talde batentzat, zai alda kontzentratzea edo Kontxan burua badaukazu pixkatxo bat bada ere? Ez, igual bigarren plano batean bai, ez? Bigarren plano batean hor dakagu Kontxako osteguneko estropada hori, egia da, egunerokotasunak ematen zaitula ritmo baten eta ez dizu margenik ematen, ez? Orduan, etorri gara Galizira gaurko estropadaz pentsatzen, gaurkoen ondoren biharkoa pentsatuko dugu, eta gero biharkoaren ondoren jasiko gara pentsatzen buru belarri osteguneko estropada hortan.
Oso Bueno, protagonisten hitzak entzun ditugu, Ibon, eta keska ondixia marra dago, batipator kanpokaldeko balitzen inguruan eta olatua bai, eta izeare bai. Zer esango diegu gure ikusentzulei hasteko? Lehenengoa, haizeak arratsalde aurrera doan neurrian indarra hartu duela eta segurenik oraindik gehiago ere hartuko duela. Eta bapatean hogeira jaisten da, baina oso sarri, 30 kilometrotik gorako ufadak baditugula, ez, Ibon? Orantxe dela minutu erdi, bat hementxe sartu da lehenbiziko kaletik, ere bai, Mikel, lehen aurkezpena hortxe barruan egin dugu, babesean, orain mollaren beste aldean gaude, hementxe oso gertu, eta orain ona etorrita ikusten da, nolako aizeleku bihurtu den, hau. Gure ikusleek ulertzeko moduan esan da. Lehenbiziko eta hirugarren luzetan haizea alde izango dute, nolabait ere estribor amuratik oso atzetik, zuzen izan gabe oso atzetik, eta benetan oinaze bat eta kalbario bat biziko dute, bigarren eta laugarren. Bueltako luzetan. Eta, printzipioz, entzun dugun Makazaga, babesa gehiago haizeari eta haizeari bakarri dagokionez, hemen lehenbiziko kale inguruan izango da. Bueno, hau da sailkapena, 4 estropada falta dira, gaurko 17. jardunaldia da, Orio asteburu honetan izango da seguru aski matematikoki txapeldun, gauza normal baldin badoa biharkoan, bigarrenari zirbenari 27 puntuko errenta, hirugarren Donostiarra dugu, laugarren Bermeo, orain txanda denak antolatuko dira, sailkapen nagusia jarraituz, eta bekaldean, Kabo, esango dugu teknikoki, bihar bertan izango dela maila galduko duen ontzia, eta gaur ere esan daiteke mirari bat beharko lukela. Alegia, Kaikuk punturik ez biltzea, deskalifikazio bat tartean edo izan da, eta Kabok alata guztiz ere, estropada bikaina egitea. Hain zuzen, bekaldean daudenek ez dituzte 8-9 puntu biltzen asteburu edo, baizik eta 2, 3, 4 Ibon, eta hor mirari bat beharko luke, edo ez da izango aldaketarik. Aldaketa ikeragarri. Bueno, hor bekaldean ari gara ikusten, estropada eremuari buruzko datu sorta, eta albistea hemen haizea da. Haizea da, eta haizearen eraginez, hemengo Pontevedrako itxasadarrak izan dezakeen nahasketa. Ikusten dugu jadanik belainoare sartu dela pixka bat, ilundu ere bai, hor kanpokaldeko balitzak ikusten baditugu, urak ilunagoa ditugu, eta honek adierazten digu, hemendik aurrerakoa naturari dagokionez, ez dela une honetan duguna, baino hobeagoa izango. Ez, iragarpenak horixe dio, eta hemen badakigu itxasadar hauetan, gaur bezalako haizerik izan gabe ere, gaueko 10 arte ere Mikel sarritan haizeak putz eta putz jarraitzen duela. Eta beste kontu bat, gure ikusleek argi eta garbi izan dezaten. Haizea dezente indar gehiagorekin dago kanpoko palizetan, hemen barruan baino. Bueno, epailek dei egin diete kirolariei, lehen kaletik Kabo da Cruz arituko da, bigarrenetik Ares, hirugarrenetik Kaiku, laugarrenetik Ondarroa. Eta dira batean Ibon, aurkezpentxo bat egingo dugu, gure ohitura mantentzeko. Bai, Aresen aldaketa, bueno, 3 arraunari aldaketa, baina tost aldaketa ikeragarriak batez ere estriborrean, Otero, Pedro Carro, Álvaro García, barruan jarraitzen dute, baina gerriko tostetan eta hor, movimendu handia egin du Pelaez entrenatzaileak, eta horrean ere, Meizoso eta Reborido tostaz mugitu, eta Maiz eta Rodeiro, brankaldean sartu ditu, kontuan hartuta, bihar etxeko estropada izango dutela. Hori da. Eta lehen kaletik beste galiziarrak arituko dira, Kabokoak, eta aipa dezagun Kabori dagokionez, gaur gau izango dugula, asteburuero aldatzen ditu patroiak, eta beste dato garrantzitsu bat. Estriborreko nolabait titular peto-petoa dena, Roberto Fernández, laugarren tostan aritzen dena, gaur ordezkoen tostan da. Eta bere ohiko tosta Mario Brionek beteko du, Gabriel Arko sartu du, Iago Davila bere burua bigarren tostan kokatu du, entrenatzaileak nolabait ere Kabok azkeneko estropadetan sentsazio hobeak izan ditu, eta egitura horri eutsi dio Iago Davila prestatzale. Bueno, hirugarren kaletik Kaiko arituko da, niretzat albistea Efren gaur kanpoan da, eta gizon garrantzitsua da Efren Sánchez, eta gaur ordezkoen tostan da. Estropadak gehien txuna jokatu dituena, Markel Elortzak beteko du bere tokia eta bi aldaketa espalda. Estribortik Diego Castro eta baborrean Sulaiman Raúl.
Bueno, ontziak pailen agindutara kokatzen ari dira, laugarren karetik ondarrutarrak eta ipagarria gaur patroia ez dela Xanet izango baizik eta Josu Zenarru Zabeitia, lehenengo aldiz. Badoaz! Kokatu ezinik harrapatu du Ondarroa, nabarmen. Normala da, horrelako baldintza petrala ditugunean eta epaileek Orantxa izeufa da, 30 ingurukoa. Alde. Hauek askotan, erabakigarriak hauek izaten dira. Orantxa sartu da, irterarekin batera. Eramango ditu orain ziztu bizian. Bai. Gero izango dira komeriak, ziaboga egin eta gero. Pero... Bueno, ondarrutarren eskifaiarekin ari ginen, albistea txopan, Zenarru Zabeitia patroilanetan. Eta bestetik Iñaki gaur nekezak eta zailak eta luzea jarrizkigu. Ikera garrizko, iraultza Karrillo hanketik, Arregi bostera, Iriondo Laura, Torres Irura hori estriborrean, Solozabal bakarrik mantendu du, estribor espaldan, Paborrean atzen Iru eta Eki Bozategiri, eutxe egin dio, Iban López eta Jonas Piroz eta Andoni López tostaz mugitu, eta Xabi Azkarate laugarren tostu. Bueno, normalean titular bezala aritzen direnak, adibidez bat Landa, baita ere Llanas, esan beharrik ez dago Xanet. Bueno, hoie falta dira, baina hemen testa egin eta argi dago ondarrutarren helburua zein den orain, datorren ostegunean, Donostiako banderarako sailkatze saioan, 7 honenetan amaitzea, ez? Eta aste honetan, Mikel, selkapeneko kontuak aipatuta, zale eta arraunlari noski asko eta asko iragarpenei begira. Iragarpena aldatu da, baina aste honetan une batean, asteazkenean, 4 eta 5 metroko olatuak ematen zituen. Aurreikuspen, 10 egun lehenagoko da, orain hori zuzentzen joan da, alakorik ez da izango. Estropada bera kolokan jartzeko modukoak eta bertan bera lagatzekoak ere bai, hori gertatu ezkero. Bueno, pausuz pausu joango gara, eta asteburu honetan antzematen da garbi, abuztuaren amaieran gaudela, eta hemen uda hasierako algara eta festa egidorik ez dagoela, eta baldintzak ere petraldu egin direla, ez? Bueno, ondarrutarrak estropadaren buruan kokatu dira, Aresi 2, 3 segundora Kabo eta 4 segundora Kaiku. Mikel, gero askotan txandek arrazoiak entzen digute, baina gaur han eta hemen, kaleen inguruan eta guztiek erdikoak nahiago zituzten, eta aukeran jarritak lehorraldekoak. Badirudi, han kanpo alde horretatik haize gehiago dabilela. Eta haizeak badakigu, zenbat eta haize gehiago, haizeak sekula ez du ematen kentzen duen. Konparazio batera. Laugarren kaletik haize gehiago baldima dabil orain Ondarruri laguntzen ari baldima da haize hori, gero gehiago kenduko dio orain ematen diona baina. Eta beti esaten duguna, nondik hartuko du indar gehiago haizeak, itxasadarra dau, Pontevedrako itxasadarra, lehen kalea lehorretik gertu dago, laugarrengoa erdiardetik doa, eta hor izango da mugimendurik handiena, ez? Tarte ederra, Ondarrukarezi ontzi bat, Kabori 4 segundo, Kaikuri 5. Eta laizter ditugu hor, kanpo kaldean, ziaboga egiteko. Antzematen da hor urak nasiagoa daudela. Gero beste ohar tekniko bat, askotan esan dugu hau ere, haizearekin, eta gaur moduko haizearekin. Kanporantz, barrurantz baino, behar bada 3 palada gehiago. 38 terdi. Eta barrura, 34, 35. Erraminta berarei erabilita, beste arraunketa bada zehar. Eta gaur, askok eta askok, nabarmen, kanporantz neurri bat eramango dute, arraunean, gero arraunari buelta emango diote, eta bigundu egingo dute, etortzen. Hemen Areseko ordezkaria demoraldi bikaina egin dute orain artean, 10. adira zelkapenean, eta 25 puntuko tartea lortu dute Kaikuren aurretik. Begira, 1 minutu eta 20 segundo eta dagoeneko baliza hortxe dute. Errenta ondia, ontzi bat eta erdi bintzat, 2 espadira, 4 minutu eta erdian baliza. Ikaragarrizko errenta hartu du Ondarroak 4. kale horretatik. Horretik, Kaiku asko galduta, 4 eta 33 Ondarrutarren denbora lehen maniobran.
Aresek 4:37, Kabok ere bai, 4:37, Kaiku azken tokian, 4:39 markatu du. Kabok hor ziaboan kateatu eta galdu ditu. Pare bat segundo oso baliotsu. Amorratzen nago jakiteko, bueno, segiko jakingo du, Ondarroak 4 minutu terdi joateko. Etortzeko 6 beharko ditu. Bai. 6 gutxienez beharko ditu. Bai. Hemen Boiroko gorriak. Hauentzat asteburu honetan bukatuko da, ibilbidea, TK Ligan, aurrenengoz maila galdu ez zuten galdu. Uko egin zioten, ikusita, negu aurreratzi joan neurrian ez zutela osatuko behar bezalako kuadrilla. Oraingo honetan ez, etorri dira lanera eta ez dute asmatu eta aurrengo urtean, Galiziako Ligan arituko dira, alegia bigarren maila. Begira Kaboren ziagoa, ongi sartu eta horrune batean, boskarren tostan edo kateatu. Abiadura galdu. Abiadura galdu. Hor oso garrantzitsua da, babor espaldako arraunlariaren, boskarren tostakoaren lana, alden neurrian buia libratzeko. Hor da berriz, maniobra errepikatuta. Bai, arrauna irutu zait trabatuta geratu dela horre. Oso ongi bosgarren tostan doan arraunlaria. Bai. Tarte agora doa, Ondarroak Aresi 5, Kaikuri 7, Cabo da Cruz atzean da, 8 segundoko atzerapenarekin. Beno, Kaikurentzat garrantzitsua. Datorrenari begira, Aresi eustea, Kabori aurre hartzea eta ba. Kabok argi dauka, zein den etorkizuna berriz bekaldetik hastea da, eta bekaldetik hasita lehenengo ondorioa da, haien bigarren ontzia, Galiziako Ligan bigarren mailara joango dela, eta bajak ere izango dituzte, berregituratu egin beharko dute lehen eskifaia. Eta gero, Mikel, babesle mailan eta erakundeekin eta tratu mailan suposatzen duen guztia horrelako jetxira batek. Hemen Areseko arraunariak eta makurtuta hor Raskado. Dau patroiak makur egin da. Euria ere bai. Haizea gutxi balitz orain. Begira, Euria ere bai. Antiguako marentzat oso albiste ona. Kanporantz tarte handia zabaldu egin du eta barrurantz ere zabaltzen ari da. Beraz, lehenbiziko luzekoa ez da izearen kontua bakarrik. Lehen luzean, bere osotasunean lortutako errenta, orain lortu du. Horrek esan edu, urrengo 600 metrotan, horrela jarraitzen baduela aukera errenta hori areagotzeko. Eta zerua, geroz eta ilunago, itxiagoa dana. Euri txiki ere bai hemen. Eta argi dago, baldintzak ez direla hobeagoak izango orezko txandaren garaian. Eta horrek beti nolabait argitxo bat pizten du, lehen txandan da bigarren txandan jardungo diren arraun elkartetako ordezkarientzat. Argi, ate bat zabal ikusten du horrek beti. Orain, ekarrialdiak gogorra beharko luke. Eta dagoeneko hemen sartu da, Bederatzi segundo Ondarroak Aresi, Kaikuk Cabo da Cruz gainditu du. Eta 11 segundora dira, eta Cabo ikusten duzue 15ko atzerapenarekin. Balizak min handia egin dio, Cabori. Ziago bakalegia. Bueno, aipadezagun baita ere, ze gertatu den gaur Euskal Herrian K-Ligako playoffean, hau da, bigarren mailatik hirugarren mailara dagoen leia horretan. Badakizu hirugarren mailatik hori hobe igo dela, eta aurrengo urtean K-Eba Ligan arituko dela, eta alderantziz Castrok kategoria galdu duela. Eta gaur, Portugaleten, erlojupeko lanean, Ibaika izan da azkarrena, 20 eta 45 markatu du, oso denbora apalak, Hondarribia bek 20 eta 49koa, Kamargok 21-0-3, Portugaletek, etxean aritu denak, 21-0-9. Beraz, 4 puntu Ibaikarentzat, Hondarribia bek 3, Kamargok 2 eta Portugaletek bat, bihar goizeko 11 aurrera,
berriz bigarren jardunaldi izango da jokoan Kantabrian Castro Urdialezen. Bueno, oso ongi, Hor, Antiguako ama, 8 segundura ekarri du, abantaila. Begira, orentxa izi ufada kabori sartuko zaio, Urazalaren kolorean. Benetan kolpea jotzen du, torneru barruan, Orantxe, bete-betean. Bai. Errenta hundia ondarrutarre. Argi, ziago arriskutsua da, Zabaletik etorri behar da. Oso ongi, oso ongi. Aiziak sartzen baitu gero balizaren kontra. Oso seguru. 10 eta 16 lan erditan ondarrutarrentza. Arkaitz talde dogau, horrekalari. Begira, Zabaletik arezek ere. Hemen dugu datu Aibon. Ziago gaustean emango dugu, Bigarren Arez 10 eta 23, Kaikuk 10 eta 26, eta Cabo da Cruzek 10 eta 30. Ibon, lehen luzean Ondarroa 4 eta 33. Bigarrengoan 5 eta 42. 5 eta 42. Pentsa, luzea egiteko minutu eta 10 segundu gehiago. Distantzia bera egiteko, minutu eta 10 gehiago. Otera kontua. Oso estropada serio egiten ari dira ondarrutarrak. Eta bestetik Ares, seguru bihar etxean arituko delakoan eta bar gizon batzuk gorde eta, bueno, gaur hurbilago ditu atzekaldeko beste ontziak, ez? Bai Kaiku eta bai Cabo da Cruz, ala ere bada koska, Ares eta Kaikuren artean 2 segundo, eta Cabo jadanik urruti, ondarrutarrekin kontuak hartuta, kontuak eginda, 16 segundoko atzerapena darama Cabo da Cruz. Aipatu dugu sarrerakoan, Mikel, behar bada, urteko astebukaerarik, hau zailena dena entrenatzaileentzat, erabakiak hartzeko. Demagun, Pelaez, Areseko entrenatzaileak, biharretxeko estropa da, oso motibatuta, baina ostegunean, Aresek bere intzat ikeragarria litzateke. Non jarri, ze otarretan, ze saskitan, jarri behar ditu arrautzen. Horrelako erabakiak hartu behar izaten dituzte, kontxatarian prestatzen. Ondarroa bigarren kalera. Bueno, duen errentarekin, estropadaren mutik, erabateko askatasunarekin mugitzeko aukera badute, Antiguako amakoek. Zabaletik hartu behar da Ziaboga, Eman, pare metro gero aiziak berak botatzen baitu ontzia balizaren kontra. Erki antzematen da, Urazal horretan, aizearen eragina. Bai. Eta ondoko itxasorik apenaz. Hemen Atlantikoa mentxe dago, zenbat, pare bat miletara gutxiago, baina toki babesa da. Eren muan. Orain Cabo da Cruz, maniobraren garaian. Gau irteeran, ondarrutarrak. Itxura egokia, bikaina hartu du honek ondarrutarrentzat. Ares eta Kaiku 10 segundora, Cabo 18ra. Kaikuk hasieran izan ditu une gogor batzuk, baina ematen du piztu egin direla zestaokoak. Horrelako estropadak uste dut behar dituela Kaikuk, playoffea ongi prestatzen. Badaki hor, akezka handia dela, zuzendaritzako kiden artean eta bar, playoffari begira. Gaurko hau, Aresen gainean, Ondarruren gandik, 10 segundura lehiatzen. Hori da playoffa prestatzeko zerarik onena. Motivazio biderik onena hori da. Ea ba. Goita emezortzi palaterrik hau. Denak oso bizi, kanporantz. Horendik 4 metro falta dira, Ziabogan Aresi 7 segundo, orain 10. Poliki tartea zabaltzen ari dira. Baditu di, Miguel, 3 luzetan, lehenbizikoan hasieran ateratzen duela. Nolabaite, ontzia geldi honetik, martxan jarri horre egiten diola hankak. Ondarrak, abiadura hartzen duenean, nolabaite antzeko handoa zen. Horre erramintak ere zer esan handia du. Dudari gabe. Bueno, beste datu bat ere azaldu behar dizugu, bai kontxako lehiari begira eta baita ere playoffari begira. Txapela eta tiran izango dira Galiziarren ordezkariak playoffean.
Tiranek 7 puntu atera dizkio azkenean 3. tokian amaitu duen Meirari, baina txapelaren nagusitasuna izugarria izan da. Hemengo ligan, 2. mailan 11 estropada jokatu dira, eta 11 horietatik 10 aldiz bandera txapelakoentzat izan da. Zer gertatzen da? Txapelak badituela beste buruhauste batzuk. Alegia, kupoi dagokienez, TK ligan eskatzen den kupo hori, lauko kupo hori, Galizian 3koa da oraindik. Eta horrek ematen dio askatasuna handiagoa, alderantziz, Euskal Herrira etorrita, eta datorren denboraldiari begira, igotzea lortuko balu txapelak, bat gehiago, gaur egun erabiltzen ditu, gehienez 4 eta batzutan 3, eta urrengo demoraldian TK ligan 5 kopurua beharko da. Eta horrek ere badu zerezana. Beraz, dana jarri behar da mai gainean eta dena aztertu behar da. Hori bai, Kontxarako txapela oso aukari gogorra izango da, seguruenik Galiziako indartxuen. Gain gainean egon beharko duguna barmen, eta playoffean zerezanik ez. Kaikuk oso ziaboga ona Jimenok, 15 eta 10 ondarrutarren denbora. Azken maniobran, 4 eta 54ko denbora, lehenengo luzean, haizea alde zutelari 4 eta 33koa erabili dute. Orain arez maniobran azken ziaboga horretan 15 eta 21koa markatuz, Kaikuk 15 eta 22, eta Kauda Cruzek 15 eta 31. Giroa zeharo isten ari da, hankanpoko aldean. Alegia, gu etorri garenean ederki ikusten genuen itxasadararen beste kaldeko lur erebua. Xanxenxo inguru hori ez da ikusten horren. Orain baterez. Zonbarro eta bar. Tartea gora doa, Kabo 23 segundo galduta, Kaiku eta Ares 11ko atzerapenarekin. Merito handia egiten diot Kaiku egiten ari den estropadari. Hasieratik 4 segundo galdu eta nola osatu eta berregin den taldea, iruditzen zait, Kaikuren alde hitz egiteko moduko arrazoi bat badela. Ez da bat ere erreza izaten hori, Kaiku elkarte bezala, bai zuzendaritza, bai kirolariak, bai zaleak, keskatuta joango dira playoffera, baina ligan tarteka Kaikuk erakutsi duen aurpegi sendo eta egoki horrekin erantzuten badu, bi estropada horietan, baditu aukerak mailari eusteko. Nabarmen, erakutsi du ontzi honek aurten, tarteka baino gehiagotan ere, abiadura, Mikel, punta handia duela. Ikusi dugu lehenbiziko txanda hau gobernatzen. 15. minutu arte aurrean izaten eta abar. Eta gero iruditzen zait, eta Bermeoko estropadarekin pentsatzen ari naiz, patroia badu, esperientzia handikoa, treneroa gobernatzen dakiena, eta horrek ere asko lagun dezake. Asko balio du horrelako egoeretan. Bueno, beste datu bat. Orain artean Ondarroa progresiboki tartea zabaltzen joan da. Luze honetan ez. Ziabogan Aresi 10 segundu pasatxo ia 11, orain 9, Kaikuri 11, orain ere 11, Kabo da Cruz bakarrik erori da. Kabo 21 segundoko atzerapenarekin ari zen, eta orain Zuloa 25koa da. Amildu eginda, Kabo. 37 paladan Ares, 36 paladan Kaiku, Ondarroa kaleari eusten dio. Zazpino metro gehiago oraindik. Aresek tartetxoa zabaldu du Kaikutarren aurretik, ontzi bat orain. Ondarro irura. Bueno, sortzira, eta maikara eribili da, Oso urruti ibili da. Azken luze oso serioari egiten Ares. Luze honetan errekuperatu dizkio 2 segundo. Raskado. Bueno, orentxe 2 minutu, Ondarroak. Epailentzat ere ontzi sendoa jarri dute gaur, Ibon. Bai, eta oso gero itzen zain. Dana behar da. Banaka bere mutilak animatzen, Hugo Raskado. 9 segundotan da, Ondarroa eta Aresen arteko tarte hori, Kabo da Cruz era bat erori da. Eta oraindik, Mikel, ondo ikusten ditugu kanpoko balizak eta bar, baina itxasadarra hauetan, beste problema serioa, hori izaten da, itxi eta bizibilidadea gartzea, Bueno,
Buen gaudela, aprobetxatuz, bertako horrezkari batzuk hitz egiten jardu naiz eta zera kontatu diate, Aruntza joan dira gora, Teresa Herreran parte hartzera. Eta, bueno, hemen laugarren postuaren lehian eta posik, eta ondorioak esan diet zen moduz, ligan, Euskolabe ligan txartela galdu eta gero, eta 14 baja. 14 baja, joan zen urtean demoraldi amaieran. Treneru oso bai, 6 gelditu ziren. Eta nola osatu duzu eta osatu dugu gazteekin, juvenilekin. Eta ondo, arrobi ederra dugu eta oraindik bigarren ontzi bat ere gazteagokoekin badugu Galiziako bigarren mailan. Duela 3 urteko Espainiako txapel. Hau da gure bidea, hau da guk hautatutako bidea. Arrituta geratu nahi. Ba, bueno, duela 3 gogoratuko, zara 3 urte, ez nahi zehazkitatorekin gogoratzen Espainiako txapelketan eta ontzi asko eta emetxa bikainak. Ba, Espainiako txapeldun, traineietan da, bai. Bai, egundoko arrobia dutela, hoien aldeko apustu egin dutela, joan direla bai asko, baina hor daude. Eta ez dira, paregarri geratu. Baborrera, Ondarroa, zertxo bai. Ondarrutarrak azkain txampan. Ia 21 minutu, Ba, Gironekin denbora ona iruditzen zait. Bai, Ondarroa. 20 eta 48. Bigarren Ares. Osongi Ares, azken luzean. Aresentzat 20 eta 57. Bai, Kaiku. Sestaoko entzat 21-0-0. Hau da, 8 segundoko galera Aresek, Kaikuk 11 segundokoa. Eta Kabo da kursorain. Hemen dira, Boiroko gorriak. Kabo, bai oraintxe, 21 eta 19. Erreferentzia beraz, urrengo txandan arituko direnentzat Ondarrutarrena, 20 minutu eta 48 segundo. Iragarkin ostean, lehen kaletik Etaria, bigarrengotik Lekitxarra, hirugarrenetik San Juan, eta laugarrenetik Hondarribia. Orain, iragarkia. Arratsaldeon, agur bero bat berriz ere, guztioi, Galiziatik, Gueutik, lehen txandako ontzirik onena Ondarroa izan dugu, bigarren Ares, 8 segundo gehiago erabilita, hirugarren Kaiko 11-ara, laugarren Cabo de Cruz, 30-10-era, aurrera Eritz Hernández. Bai, gurekin baitugu Ondarrutarren delegatua Asier Etxaburu, Asier zorionak. Eskerrik asko. Bueno, Galiziara arte etorri eta behintzat gutxienez lehenengo txanda eder bat egitea, bentsatzen dut poses egotekoa badela. Bai, guk geuretan dira bazta, hortuten dugu jazta klasifikazio aldaketa egetxeik eta geuretan dira bazta izan objektibutu lortu dugu. Egoera zaietan gainera, haizea, orain euria, lambroa, korronteak ere idukiko zuen bere eragina, ez dakit kanpotik nola ikusi duzu, gainera patroi aldaketarekin nola ikusi duzu gaurko eguna? Bai, patroi barrexo debutanti, berrota laburtaz baina debutanti, eta gero hemengo zeabok emondu benin, barroko zeabok emondu benin, ostra, kai egun arte joan demoten manez bala ikusten baliziero, eta bueno, hortik pinganiutik esate joan rektifikateko, eta ondoen jau eran bidara. Asier, Ondarroaren demoraldia oraindik ez da amaitu, beste jardunaldi bat eta kontxa geratzen delako. Irregular xamarra, baina pentsatzen dut klubean, arraun elkartean, arro egoteko moduko seinaleak badaudela, arrobiko ugari erabili baititu errastik aurten. Bai, transesuniko urte basan aurten, jente gazte pilo bat, etxeko jente pilo bat, salbaga, usto playoffik jokatzen bez da ez gabajako, eta hon, eguen ninia remataten duen temporari. Hori da, oraindik beste estropada bat geratzen da biharko, baina buru belarri nik uste dardarka denok zaudetela osteguneko sailkatze estropada horri begira, Ondarroaren ametsa berriro kontxa horretan egotea. Bai, bixarrozta betan dira bastea, eta esatzen eguenin, egun bateko estropadire, danak ilusionat da jutenga klasifikateko asmoaz, gatxo egongo da, baina bueno, guantxo egongo da gerrako dispuesto. Asier, pitonizo lana eginez, Ondarroa egongo alda kontxa horretan? Espero baietz. Espero, nik ez esango zut, nik ez da esango zetzi, nik espero baietz, pentsatzen do baietz, baina hordaz bi puesto, esango 4-5 ekipontzako, eta gure lana ondoen biro, oso ondo, eta beste bat, pixka txartu emikora be, gauz hartzeko. Oso ondo, Asier, zorionak aurreniko lana gatik zuri ere hemen lehorretik, bihar ikusiko da berio, eskerrik asko. Eskerrik asko.
Bueno, protagonisten hitzak eta orain guazen bigarren txandako ontzien aurkezpenarekin Ibon, lehen kaletik Getaria eta... Lau aldaketa, Getarian estropada aparta egin zuen Skifaiarekin aldera duta, Peru Alkorta, Martin Rekondo, Nicolás Rodríguez eta Jokin Iraola sartu dira, Mikel. Bueno, bigarrenetik Lekitxarra, irudietan ditugu Goikoetxea Xagua eta bere arraunlariak. Hemen beste lau, hirugarren tostan Amor Hortu eta Rubio sartu dira, Diego Otero ekarri du bigarrenera, eta Peñat Robles babor hankan. Beraz, gaur Kepa Aginaga da, barruan kanpoan geratu eta beste bi aldaketak. Hoi bezala, espalda Igor Sánchez eta Mikel Juanes. Gogora dezagun, Diego Otero, Lekition ari dira, baina herri honetan aritutako mutila dela, hemengoa, Galiziarra, Otero. Bueun aritu zen joan zen urtean. Hemen Hondarribia, laugarren kaletik, Mikel, aldaketa bat, Jokin Rodríguez ikusten dugu, hirugarren tostan, Xabi Olaskoaga eramandu du, zerara, Ababor espaldara, eta hirugarren kaletik San Juan, bueno, bate igarriak, Naim, Etzubair, bosgarren tostan sartu du, ez dakit lehenbiziko estropada ezote duen, edo bakarren bat beharra da jokatuta, Arrobiko mutila, Oier Mugertza espaldan, estriborrean Xabi Arrubarrena, eta hankako aldaketak. Gaur bahorrean Julen Larre, eta estriborrean Mikel Etxabe. Bi estropalari hauek, azkeneko estropada biek zeran egin zuten, espaldatik egin zuten. Lehenengo estropada du. Lehenbiziko, ez da? Lain ez zuberri. Hori. Aizea bere horretan, dut ez duelako ora egin. Bera ere ez, Ez, bere horretan. Irarananas, landu gaurrak. Bandera txuria gora. Enfilazio horiek ez dakit, begir. Semafora berdea. Bidali dituzte lanera lehen baile. Tira celebra eman du Getaria. Bueno. Martxan da bigarren txanda. Erreferentzia Ondarroak markatu du, 20 eta 58 helmugako balizan. Lehen luzearen amaieran ziabogan 4 eta 33. Lehenbiziko txandak ufadak gogor bat izan du, irterarekin batera. Hori gogoan dut. Aldekoa. Aldekoa, hori da. Bueno, ea hemen. Bueno, nola baitere bigarren txandako lau ontzi hauek, urteko helburuak edo sailkapenean ongi egonkortuta, nabarmen, ostegunari begira. Una ese izagirren zuten duzu azpikaldetik. Bueno, horreka handiagoa, bai, bigarren txanda honen hasiera honetan. Hondarribiaren branka eta GPS-ak ere horixe markatzen du. Eta zer esango du, lau ontzi hauen artean, azken aldian, naiz eta sailkapenean Hondarribia aurretik duen, asasoi betean, eta asteburura gainera aurrera pausoak emanez, iruditan ikusten dugun, lehenbiziko planen ikusten dugun, Getarian. Getaria eta Hondarribia, orantxe bertan 30 kilometro orduko, oso ufada sendoa. Arratsaldeko gogorrenetakoa. Bai. Alde den bitartean, ona laguntzi hauentzat. Getariaren artean aipagarria da Istriborren Jule Manterola dugu lanketik, Igor Gomez Ababorretik eta hauen aldeko apustu nolabait sendoa egin duela azken bi asteburu hauetan entrenatzaileak Larrañaga jauna. Eta egitura horri eutsi egiten dio. Hondarribia eta Getaria eta Hondarribia txanda honen buruan. Bueno, orain arte luzerditik gora eginda eta begira, ala eta guztiz ere, Ondarrutarrekin konparaketa eginda, segundu bakar bat Hondarribia eta Getariaren alde, eta Lekitxarra Ondarrutarren denboratan ari da. San Juan izango genuke gero, eta hauen atzetik Ares, Kabo eta Kaiko. Alegia, nolabait ere logika betetzen eta bigarren txandako ontziak azkarro momentuz, horrek esan nahi du, goraberekin, beti ere, baina haizeak ez duela ikeragarrizko gorakadarik. Ez dela dagoeneko bistakoak izango lirateke zantzuak.
San Juan hortxe, 2 segundora, traineru osoak galdu ez galdu. Uste dut ez da bilela San Juan urte osoko sentsazio horik onenekin, azken aldian. Bai, bate dakizeren bilari den Joseba baita ere, argi dago pasaitarrentzat, kasu honetan San Juan darrentzat zailkatze saioan Kontxari begira asko dagoela hor jokoan, eta hori helburu garrantzitsua dela, ez? Noski, ona etortzea, 2 estropada asteburuan bidaia eta abar, karga handi xamarra. Freskotasun ez jarduteko gero Kontxa. Gero moto honetako estropadek, Mikel, horrelako aizearekin, horrelako muturreko egoerekin, izaten dituzte bestelako ondorioak, atzaparrak txikitu, ipurtiko zauria ireki, gerritako minak eta bar, ez arrazoi fisiologikoak edo muskularrak, bestelako gora berak eta askotan arraunaria txikitu egiten dut. Alde batetik Kontxarako zelkatze saio horren zain egon eta duzun ilusioak, txamponaren beste aurpegia duela gorputzaldiak. Eta gorputzaldi itxarrarekin iristen bazara ara. Eta han ere, dirudienez baldintzak gogorrak izango ditugula kontuan hartuz, itxura hori dauka. Arazoa bikustu egiten dira. Lekitxarra atzerago ibili da. Bai, lekitxarra atzerago ibili denez. Aurrekoekin sartuta dau. Eta lekitxarra padakigu, askotan luzerik motelena lehenbiziko osatzen du. Bai. Ze maniora, ikusgarri, Laura Kortxe. Ondarribia eta Getari aurretik atera dira. Ontzi erdi bat bai, lekitxarrari. Eta honek beste tosta pare bat, azken tokian dugun kuadrilari, baina, bueno, San Juan ere hor da. Esango dizut beste, Mikel, aipatu duzu, maniobrak neroni ere ikusgarri iruditu zaizkit. Baina, arrazoia da. Aldeko haize honekin, ziztu bizian sartzen dira, eta aurrekalariak, arpoitzaleak, bere lana egiten batu, hain askar sartzen da trenerua, atzeak rasiba bezala giratzen du. Aizearen eraginak eroz eta nabarmenagoa da, hemen kasetari eta ordezkari hon armaila honetan. Gu eramateko asko behar du, baina ez dakit. Urrengorako kaskoare kare beharko da. Kaskoa eta beruna patreketan, garai batean ziklistek bezala. Eusten dio, lekitxarra orain 3 segundora dugu, San Juan Laura, Burrukalatza Hondarribia eta Getariaren artean, eta Erne, lehen txandan askarrena izan dako Ondarroaren denboratan, ari dira orain, Hondarribia eta Getari. Orain San Juan gehiago sufritzen, barrurantz. Bueno, Hondarribia eta Getaria azken aldian hausia ari zaizkigu, nolabait ere erakusten. 8 bi luzeetan, hortxe joaten dira elkarren ondoan, Getariak gero egin izan dio alde, azkeneko asteetan. Bueno, aizeari buruzko datua hor dago, gure ikusentzulei esan behar diegu, datu hori hemen epaimaien inguruan jarritako anemometroak emandakoa dela. Ez da Euskal Herrian bezala. Euskal Herrian anemometro hori joaten da Euskal Irrati Telebistaren katamaranean. Eta hurbiltasun horrek fidagarritasun handia ematen dio datuari. Hemen galbaetik pasa behar da. Eta kontuan izan, hemen ere jotzen duela, baina kanpoko balitzetan gehiago. Indar gehiagorekin joko duela. Hondarribiarentzat une oso gozoa hau. Txandakide guztiei, 2 segundu sartu bizkie. Bai, eta Getaria Ondarromak egindako denbora horiek markatzen ari da. Eta San Juan orain lekitxarrenen aurretik, bigarren luze hau azidenetik lehenengo aldiz. Lekitxarra etorri da bigarren kalera, Argi Mikel, orain ufada, baina ikeragarritakoa. Bai. Horentxe bertan, oso txarrean. 27-8 kilometro orduko, abiadura handiarekin, eta inguruan genituen zaleak ere usiatu ditu, Pila galanta etorri dira, sail galanta Euskal Herritik. Orain arteko latzena, haitze bolada hau. Enitzateke patere harrituko, lan erditan denborarik onena, Ondarroarena baldin da. Begira, oraintxe bertan Hondarribia buruan dugu, segundo bat Getariari eta Getariaren denbora eta Ondarroak eginikoa pare-parekoak.
San Juan da Lekitzarra zazpira, gero izango genituzke Ares, Kaiku eta Kabo lehen txandako beste 3 arraun elkarteak. Bueno, bihar Aresera goaz, Ifarraldera. Ez dakit zer gertatu behar duen? Zer gertatuko da, Ibon? Parteak eta iragarpenak eta prebisioak are gogorragoak dira, eta badakigu kanpoko balitzetan gainera, nabarmena dela ondoko itsasoaren eragina. Babesa galdu eta gero. Begira, Hondarribia orain Ondarroaren denborak egiten ari da, Lehen txandako ondarrutarren denbora hori kontuan hartzekoa dugu. Erne. Bueno, bitan hautsi zaigu, txanda hau. Getaria eta Hondarribia alde batetik, Lekitzarra eta San Juan bestetik. Minutu terdi, zandu Unatxe. Begira, Joseba Amunarriz, nola doan. Bai. Nola dakarren, eskumuturrarekin, indarrik eringa betreneru. Gogora dezagun. Zea bildade, Bai, gogora dezagun, Amunarriz aipatuta, bera dugula, CaixaBank sariari begira, hau da, Patorik onenaren lana saritzen duen sailkapen horretan, lehen tokian, Joseba Amunarrizek 140 puntu ditu, Xanet Jimeno 117, Gorka Aranberrik 112. Bueno, minutu batean balizan ditugu, Bai, orain Getaria branka aurretik sartuta. Segundutxo bat Hondarribiari Lehenbiziko aldiz. eta Ondarroari, lehen txandako Antiguako amari. Duela minutu bat sartu zaien aize ufada pasada. Bai, hemen ordezkarien armaia ikusi duze une batez. Ea ba, 2 segundo orain arteko tarterik handienak Getariarrentzat. Horrentxe, aize ufada batek astinduko du esperantza. Horrentxe. Metro hauetan behar bada babesgune onak Getariarrentzat, ez? Nicolás Rodríguez, aurrekalari. Zabal sartuko da, eman egingo dio Unaxek eta Josebak ere bai. Balantza. Begira, propio Unaxe nola eman dio. Gehitxo, baina ala hobe. Itxiago Jose Amunarrizek. Getariak 10 eta 13. Hondarribiak Ondarrutarren denbora 10 eta 16. Lekitzarrak 10 eta 22. San Juanek 10 eta 25. Tartean Ares legoke 10 eta 23koarekin. Eta San Juanek Kaikuren denbora segundo batean hobetu du. Maniobra ostean Getariak Hondarribiari 2, Lekitzarrari 9 eta San Juan 10 dugu. Bueno, orain Hondarribiak badu aukera, estriborra bilatzeko. Hemen, Getariarren horrezkaritza. Goikoetxea eta Gorostiaga. Kafe bero hartuko lukete horiek ere. Aurki Goikoetxea, urduriago, Realaren partidarekin igual jarriko zaigu. Bueno, jarrai dezala estropada Bai. ikusten da gozatzen, eta gerokoak. Kaleari eutxiz, Lekitzarra estriborrera torri da. Bueno, bitxandetako demora kontuan hartuta, Ondarroaren lan azpimarratu behar da. Ondarroak lehenengo txanda irabazi du eta konparaketa egiten badugu, bigarren alitzateke Hondarribiarekin batera, Getariaren atzetik. Berriro ere, ritmoak gora, begira hor San Juan. 28 paladan. 28 terdi, Hondarribia 37 gora. Horrezko txandan arituko direnentzat ere, beroketa egiteko eta baldintza oso kaskarrak. Osteko arrisko ere, begira. Nabarmen Unaxek trenerua pasatzen utzi du. Joseba Amunarrizek ere bai, Xaguak ere bai, egaina gutxiago zergatik. Pasatzen utzik ero, aizeak berak ekartzen du. Zein da arriskoa? Pasatzen uzten espada, estriborretik hartzeko arriskoa. Hori da. Bueno, urrutiago geratu dira orain, Lekitzarra 9 segundoko atzerapenarekin da, San Juan 11-12 eta lehenengo aldiz Getaria eta Hondarribiaren artean 3 segundu Getariaren alde. Eta baldintza oso ezberdinak dira, baina Getariak aurreko asteburuan emandako erakustaldiare gogora ekarri behar dugu eta azpimarratu nola amaitu zuten estropada Larrañagaren gizonek ibon. Niretzat zalantzarik gabe, esperantzak aurten egin duen estropadarik onena. Galizian, Apobran eta Boireon dagoeneko abisua baino gehiago estropada distiratsua egin zuen.
koska bat igo zuen, zarautzen, horrezko txandan sartuta, eta pasa den astekoak, zale asko hau bete hortz utzi ditu, eta inork ez dakit talde honek langan ondaukan. Getariak Hondarribiari 3. Behiro ere gaina trampaldore igota. Bai. Eta zuritasun asko horre. Katxoia. Bai. Bateetan ere ez da giro izango? Ez. Ara. Zezagire. Aurrea eta aurrea dio. Posi doa. Gero, nahi arraunlariak inkontzientean ere, azkeneko emaitzak hor daude, eta ikusi izate baterako. Hondarribitarrak, azkeneko estropaetan Getariak aurre nola hartu dion, estropa erditik aurrera, nik uste dut, nolabaitek ere, zama psikologiko hori ere hortxe egoten dela. Agostiaga eta Goikoetxea. Momentu polita Getariarrentzat, dudari gabe. Sei palada eskaz. 35 palata erdia izaren alde, pentsa. Segundu desente galduta orain Lekitxarra eta Pasai Donibaneko erreka. Orain Hondarribiak eusten dio, Joan deneko 2 minutuan hortxe doaz. 3 segundo, treneru bateko aldea. Bueno, txanda hau irabazten duenari, Ibon, aukera txoremat emango niokenik, banderari begira hemen. Bueno, ez dakit, irabaztea komeni. Bai, baspare. Aizeak. Hori argi dago. Orantxe bertan hemen, irterako balitzen parean eta bitu, ekarri aldi latza, olako biedo 3 tokatzen mazaizkio indartsuen ari ere, antzemango dio ederki. Nik gaurkoz, 3. txandako tripula ezil horik onenaren bertsi honena, eta honen Getariarekin esate baterako, 20 segundo. Bai, baldintza normaletan bai. Izan daitezke egun batean 15, edo 12, eta horrengoan 25. 15-0-5 azken maniobran Getariarrentzat. Hondarribiari 15-0-8, Ondarroak aurreko txandan 15 eta 10-ekoa utzi digu, Lekitxarrak 15 eta 15, gero San Juan, Aresen denboratan 15 eta 21, Kaikuk 15 eta 22, Kabok 15 eta 31, eta maniobra ostean, Getariak Hondarribiari 4 segundo. 4 bigarrenari, nola esan duen. Ritmoa. Bero inda doa, Unaxe Izagirre. 37 palata erdian. Zutik doa izearen kontra. Amunarriz berriz makurtuta, Bueno, estiloa. Bai, traineruaren gobernantza gero horrelaxe dakar, horixe gustatzen zaio. Unaxen estiloa nolabait hor txopan, dantzari, beti oreka bila eta gogortu nahi anuntzia. Bai. Hondarribia, 5 segundoko kalerarekin eta lehen txandan Ondarroak araileak markatutako denborata. Atzia, Hondarribia. Horrekalariak bere lan egin, azkar sartzen dela. Begira, Xauaren, Lekitxarren atzi hori azkar. 6 segundo orain, Getariak Hondarribiari. Hanke egin dio, Bai, nekea eta gero aizea, aurrez aurre, indartxu, oso luze, latza, izango da. Zazpi segundo, Horain 2 minutuan, Egin dio aberia Getariak Hondarribiari. Eta ritmo altxatu du gainera, esperantzak. Gogoan dut, Getariak aurreko astean etxeko estropadan egindako lana, emandako erakustaldi hori, eta nola bukatu zuten estropada, hauek sasoiko ditugu, Ibon. Ni esan eta esan ari naiz. Ez da gitela langan ondaukan. Aresekoak irrifartxu. Demoraldia nota onarekin salbatu dute hauek. Hauentzat orain binga izango litzateke, etxean ondo jardutea eta gero kontxan txartela lortzea. Momentu ederra hau, Getariarrentzat. Erloja aurrera doa 18. minutuaren bilagoaz, 7 segundo Hondarribiari.
Ondarruzeira, Hondarribia zazpira. Horrelako arraunketarekin, Mikel, uretan arraunaren pasara, bai, gero askotan kostatzen da, pala, haizearen kontra gainean denean eramatea. Lehen garai bateko eskolan, rapaleatzeko eskatzen, gero hori ere eta errespeto osoarekin diot, aldatu egintzen, azken urtetan ikusi ditugu, traineruak rapaleatu gabe, baita haizearen kontra ere. San Juan Urrutitxo, 26 segundoko galerarekin, Kaiku berak, 9 segundotan hobetu du, orain arteko lanean San Juanen denbora. San Juan eta Kaboren artean 8 segundo daude Gipuzkoaren alde. Begira, nora datorren Lekitxarra eta San Juan ere bai. Eta Hondarribiak berak ere kale bat eman dio Ababorrari. Ufala indartsuak orain. Lareun metro falta dira. Nik izan behar banu, nolabait ere, lehenbiziko txandatik bigarren gora egin du goraldia. Bai. Okerrera, garbi. 9 segundo, irutraineru estira txarrak Getariak Hondarribiari. Gaur ere beste, ez dut esango, erakustaldi, edo nahi bada bai, nahi duena bai, baina txanda menpean hartu du Mikel solbentzia handiarekin. Bai. Eta gidoia ikusi dugu, alegia, estropada erdirarte horite, elkarri mokoka Hondarribia eta biak, eta gero hanka egin. Bai. Begira beste erabakia Hondarribiarena, aukera izan, estropada eremuaren erdikaldera etortzeko edo, orain ematen du pixkatari dela, orain bai, Amunarrizek orain. Orain artean, bere kaletik jardun da, orain dator estropada eremuaren erdikaldera. Zaie estropada bukatuko, arraunlariei, bereiek nahi baino lehenago. Begira anemometroa orain txe. Bai, fuerte, Ufada indartsuak. Iragarpenak 37 zioen. Horixe, 37 bultako ezen Ufada. Hemen dator Getaria, 10 segundo. 10 segundo eder Hondarribiari eta lehen txandan irabazle izan da Hondarribia hori 4. Orain arteko denborarik onena Getariak utziko digu. Hor da Getaria! Bai Getaria! 20 eta 43. Hondarribia oraintxe. Atzetik, arezen aurretik. Bai Hondarribia, 20 eta 44. Hondarroak baino 6 gehiago. Lekitxarra orain, 21-0-2. Kaikuk baino 2 gehiago Lekitxarra 6. Eta hemen dator San Juan, bai San Juan, 21 eta 13. Kaboren aurretik 7. tokian. Erreferentzia beraz, Jaun Andreok, Bueuko bandera irabazteko, Getariak utzi digu 20 eta 43 Getariarrek markatutako denbora. Iragarkien ostean Jaun Andreok, Orezko txandan, lehen kaletik Bermeo, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik ligako nagusia Orillo, eta laugarrenetik Zierbena. Bero bat berriro, ikusentzuleok, Galiziatik. Bueuko 4. bandera dugu jokoan eta begi biztan duzue, orain arteko sailkapena. Getariak, bigarren txandatik lortu du denborarik onena 20 eta 43. Bigarren Hondarroa 4, Hondarribia 11, Ares 13, gero Kaiku Lekitxarra, San Juan eta Cabo da Cruz. Orain, Orezko txandan, lehen kaletik Bermeo jardungo da, bigarren gotik Donostiarra, hirugarren kaletik Orillo eta laugarren kaletik Zierbena. Epaileak oraindik ez ditu kirolariak deitu eta aprobetxatuko du tartetxo hau Ibon eskifaiak aurkezteko. Azteko lehen kaletik
Salsamendiren gizonak, Bermeotarra. Bueno, bazkeneko estropadarekin alderatuta aldaketa bat, Aritz Urtueta sartu da bigarren tostan, Mikel, David Duran geratu da bigarrenean kanpoan. Bueno, dirudienez eritz prest dugu, elkarrizketatxo bat egiteko, Oker Espanago, Getariarren presidenteari aurrera. Bai, alaxe da, gurekin baitugu, Xabier Goikotxea, Esperantzaren presidentea, irrifartxu, Xabier, haze abuztua egiten ari zeraten. Ez dakit, klubean edo elkartean espero zenuten, hain maila ona eta gaina hain maila erregularre matea. Ba bai, ez, abuztua ikaragarri esatea da. Eta, bueno, espero inorkezin, espero, ez, hola biltzea. Azaruan gaun panorama ikuste gora, ba, bain izutzat ikaragarri da biltzala. Eta, bueno, ba, bai, abuztuan honea torgin janetikan, ba, irua gazte da mazkiu, ba, oso honak, eta, bueno, a ber, hankak lurrian, eta, a ber, gaigian segitze horrela. Bai, abuztuan inflexio puntua etorri zen hemen Galizian, gero Zarauzko sekulako ikurriña, etxean, ia lortu zenuten, etxeko ikurriña irabaztea. Gaur ez dakit, hemen haizea badago, oso narratxa dago giroa, ez dakit, bueno, orezko txanda pixkat bigundu ezkero bandera irabazteko aukerarik ikusten diozun egunari. Bueno, haizea, bai, momentuka dago haizea goraka daudeak, bai, bultako oso gorra zan haize fada ondila zian, baina, bueno, itzezat, bueno, hemen ja oiara ondila daude, eta, bueno, a ber, zeskatu du, bez, haizea gero. Eta, a ber, haize pixkatekin suerte puntu nore diagan, baina, bueno, elburua Santanda irabazi da, eta horrekin guztua. Tanda irabazi, eta gainera Hondarribiari puntu bat sartu diozu, hor Hondarroa sartu baita erdian momentuz, sailkapenari begira ere, pentsatzen dut, bueno, ama Guadalupeko harrapatzeko gogori ere badagoela. Bueno, bagizu, puntuz tarte handiak egiten, baina, bueno, bain urreatzen egitea, eta, bueno, estropaz, eta, bueno, bihar beste estro bat izangoa, eta, bueno, borruka hortan, baina, bueno, tanda irabazteko helburuekin irtentzen gara beti, azken aldian, eta horrei heldu berdi bez. Esan badago Guadalako, baina bai, heldu berdi tanda irabaztea, eta, bueno, asmorrekin irtengo du bihar. Xabier, kontxa dago ere bai hor, bueltaka, bihar beste estropa dut, baina kontxa behi jota dugu denok, zuk ere bai, pentsatzen dut. Ez dakit, favorito izango zarete, sailkatze estropada horretan, hori presio hori hartzeko prest? Favoritoik ez, hanka alkurrian, eta estropa horretan dan egin bar da ondo, estropa horrek ez segitzen du asko, eta danok dago aukera, eta danok nahi izaten du zelkatu, eta dudik gabe, zelkatzeko asmotan jungo gala, baina zela xe jungo dia, gure txandako danak, eta aurreko txandako danak, eta beste gainuntzeko agorduan. Estropa horrei errespetua, eta dudik gabe behira gaudela, eta aber gure lan egiteko gaigean, eta aber beste urte betez, aukera dakon kontxa zartzen. Xabier Goikotxea, eskerrik asko eta zorionak. Ni eskerrik. Bueno, horrezko txanda martxan dugu. Bai, eta dituzte, Mikel. Berehala ikusiko dugu, non dagoen Goikotxea jaunaren itxaropen horren muga, non dagoen. Bueno, hasierako gorra, Donostiarra segundutxo bateko galdera, bien bitartean, Ordaorio buru hartu nahian, eta hauekin batera, Zierbena eta Bermeo. Bueno, lehen kaletik Bermeo hori dagokionez albistea da txopan gondra dugula. Aldaketa bat bai, hortxe esan dugu nola bigarren tostan urtu eta sartu duen, gondra gaur eharran luze hartuta. Bueno, bigarren kaletik Donostiarra, eta, bueno, ez dakigu nolako asmoak dituen, patrontzan ikusi beharko dugu orain, azken orduko aldaketari dagoen ala ez, baina Jon Irureta Goiena azaltzen da zerrenda ofizialean, Ibon. Hori da, posturari begiratuta, oraindik ez diot antzematen, gainerakoan intxausti bigarren tostan, Loi arte eraman du laugarrenera eta Ander Balda hirugarrenera. Ekarri du, Makazaga prestatzen. Ematen du ez dagoela aldaketarik, Itxa ordenagailuan behiratzen ere naiz, eta Zierbena Mikel, baketarian bandera irabazi eta astindu zuen kogoz gainera, eskifaia bera. Bai, hemen albiste nagusia da, Bilanustre ekarri duela, bosgarren tostatik ontzien dira, eta Abel Vicente sartu duela, hor, bosgarren tostan, eta funtzionatzen ari da, kuadrilla. Ez dakit tankera hartzen diogu honei titularran txekoa. Kontxari begira ez dakit aldaketak egin ez dira izango. Hemen, zait iruditzen bintzen.
Bai, azken estropada kontuan hartuta, Javier Gartzia erori da. Bai. Ontzi erdian ibili da titular bezala, eta hori behar bada aldaketarik nabarmenena. Bueno, Orio eta Zierbena estropadaren buruan kokatu dira, eta datua da, Getariaren denbora kontuan hartzen badugu, 4 segundu bizkorrago doala Orio. Baina izeari erreparatu jozu, orain haiek atera direnean, baina ufadak gogorragoak. Eta hemen Orio, Mikel, Orioren eskifaia, nola baitere, gaur 8 ondarroan, atera zuen baborrari eutxi egin dio, alegia. Gerri-gerrian lau indartxu, Salbaina Urresti egia zu eta Lizarralde, Ander Zabalanketik eta Aldai Martxel, espaldatik, aldape aurrean jarri. Estriborrean, aipagarri behar bada gaur, bazinkunegi, arrobikoa doala hortxe, istribor espalda. Begira ontziak, Istribor aldera, bai Orio eta baita Zierbena ere. Donostiarra, lehenbiziko luzean, asko, keragarri ari zaio kostatzen. Asko galduta, Zaleak, Urdaibaren jarraitzaileak, Orioren jarraitzaileak ere bai. Orio eta Zierbena estropadaren buruan. Une honetan 6 Getariari. Baldintza berak izateko gehitxo iruditzen zait, 6 segundo. Uste dut txanda honetan haize gehiago dagoela, edo dabilela, hobeto esan da. Bueno, ziabuga egin eta gero ikusiko dugu. Segituan, takera hartuko diogu. Momentuz, txanda buruan Orio eta Zierbena, Zierbena eta Orio. Segundo berean. Urdaibai gogorratera, orain ari da, nolabait ere, hor zulua zabaltzen, aurreko biak eta Bermeotarren artean. Donostiarraren segundu galera, zazpi bat segundo. Bai, senale, ez da, senale ona. Bueno, eunda berroita 10 metro. Ieupa! Zeizan dau. Hemen. Gain gainera etorri zaigu, parrasta lantza. Bueno. Hau ere behar genuen, Ibo. Bai. Nora eta gure bizkar gainera. Niri gain gainera erori zait, hemen. Putzuka hau marka hau. Bakarren bat parrez egongo da, Mikel, guri entzunaz. Bai. Lasai. Ez gara eroriko, aurrenengo parrastadarekin, Ibon. Hau. Bueno, ziabogan batean dira ba. Oriok 4 eta 25, Zierbenak ere bai. Bermeok 4 eta 29. Eta Donostiarra 4 eta 32 Hondarribiaren denboratan. 4. beraz Getari izango genuke. Maniobra ostean Zierbena eta Orio eta Zierbena estropadaren buruan. Eta horrein zaindu beharrekoa Getariarekin erreferentzia, lehenbizi ikusteko ze txandatan egon daitekeen bandera. Goita mazazpikolan entzun dugu horratzetik, Lazkano, Orio bat, 2, aizearekin ikusten da, Orio gainean. Hori Mikel, 35 palada hartu dizkit, hemen. Bat, Bermeo, 2, 37 palada. Bermeo. Erritmoan, 3 ontzien artean, Orio bajuen. Lehenengo aldiz estropada zirenetik, Zierbenak segundo bat Oriori. Uskeri bada, baina dirazgarria, orain 2. Bigarrena ere bai, Une batez, 2. Bermeo 7 eta Donostiarra 11. Konparaketa egiten badugu, Getaria estropada puntu honetan 12 segundora zen. Getariaren susperraldia azken 2 luzeetan izan da, batipat azkenengo are ona egin dute, baina ematen du orezko txandako bandera hemen dagoela. Ontzi indartsu hauek ez daudela ez erroparitzeko. Eta baldintza aldaketa nabarmenik ez. Hemen maniobra, errepikatuta. Ateratzen... Zierbena bera. Zierbenak bigarren luzea zidenetik ematen du branka aurretik kokatu duela. Tarte oso txikia da. Segundo bat, 2 segundo hori. Ontzi ardi bat, Antzemateko moduko tartea, barruan joan da. Bermeo 3 traineruko atzerapenarekin da, baina 3. postuari eusten dio. Badakizue gero, Getariak atzetik aurrera egin duela eta bere txanda irabazi duela. Ondo gainera, bigarren txandan Hondarribiari 11 segundo, Lekitzarari 18 eta San Juani 29. Hemen Bermeotarren trainerua.
Hemen garrantzitsua, Mikel, Zierbena eta Orio eta, batez ere orain buruan dabiltzana, Getariarekin aruntzakoan eta onuntzakoan ari direla tartea zabaltzen. Hori da. Horregatik dago bandera hemen. Norentzat, batek daki. Bai. Ematen du talazkano begira, makur egin da. Ematen du eskifaia honekin eta ontzi erdian egindako mugimendu horiekin eta irabazi egin duela Zierbenak. Hortan ematen du Dani Perezek pausutxo bat behintzat, aurrera pausu bat lortu duela bere koadrilarekin, baina badakigu Iker Zabala nolakoa den, da Zabala bera ere ari da, nundik zerbaiten bila, nundik hobetuko, orain arte hain dotoren ibili den koadrila hori, ez? Gogoratu, asteburu honetan bertan Oriok okerra hundirik espada konfirmatuko duela liga garaipena. Bigarrena izango litzateke horientzat. Momentuz gaurko egunaren hasieran 27 puntuko diferentzia zuen Zierbenaren aurretik. Ea ba. Segundu bat Zierbena eta Orioren artean. Palada terdi, ia bi palada gehiago Zierbena Orio baino. Orio pasaden astean, Ondarroan eta Getarian, erritmoz pasatxo ikusi genuen, behar bada urte osoan ikustu ez dugune erritmotan. Eta gero Zierbenak balore handia eman dio aste honetan, hori irabazi izana, elkarren ondoan joan. Ez aurreko alditan bezala. Gero neurriak eta aztertu behar, ematen du kanpotik eta datuak ezagutu gabe, hori jotarren koadrila sendoagoa dela, eta Zierbena behar bada pixka bat arinagoa edo, Ion. Hori zeuk esan duzu, Mikel, gustura ergometroen bat paketa. Ez dakigu ezen. Sudura sartzen badugu entrenamentu batera, makilka dartuta atera. Hemen ikusten da nabarmena esate baterako, azkeneko asteetan Zabalak egin duen mugimendu. Bigarren tosta baborretik boskarrenera, indartsuenak astunena jarri, hortxe zerbaiten bila. Potentzia irabazi nahian. Bai. Aurkariak urruti usten ari dira orain ere bai. Bermeo 11 segundoko atzerapenarekin. Eta Donostiarra 19ko atzerapenarekin. Eta Getaria 20, pentsa, Hemen txanda dago, harrigarria dago hemen txanda. Goiti ditugu, bai. Bai, ontzi erdi bat badagu, Zierbenak alde. Lan erditan, oraindik lan erditan ari gara. Palazulos, aldapere pronto. Hori jo bizi sartu da, maniobra egitera. Estuagoa Zierbenak, orain. Ateratzean txopak, Osotasunean, hori horren maniobra hobeagoa irutu zait. Osotasunean, bizi. Baina Zierbena segundutxo bat aurretik izango da orain ere. Lan erditan 9:53 Zierbenari, hori 9:54, Bermeori 10:05. Eta oraintxe Donostiarrak 10:14. Getariak baino segundo bat gehiago. Lan erditan, behin-behineko zelkapenean, Zierben aurretik gero Orio, Bermeo eta Getaria. Eta hirugarren luzearen hasieran jarraitzen du Zierbenak, Ibon, segundutxo bat hori. Biak oso indartxu, Zierbenari begirari naiz, blokea ikusten da, presari gabe, Hor kontua da, aldaketa, nor jotzen duen, eta erregai depositoa nola dagoen, beti dioguna. Gogoan dut Dani Perezen nolabait hausnarketa, oain dela bi aste edo, azerre zegoen, gora bera hundiegiak ikusten zituela, eta bere mutilen artean, eta falta zela nolabait konzentrazioa, eta arraunketa galduta, inora ez goaz errepikatzen zuen. Bai. Zaplasteko handia, Bermeo eta Donostiarrari gaurko honetan hemen gueuko uretan. Batez ere Donostiarrari hasieratik gainera. Lehenbiziko luzean 6-7 segundo galduta. Orio jarri da, Zierbenaren parean. Eta Bermeo bere batean, zen nuke 12 segundura modu progresioan, Orio horrein burua hartu du 2 segundo atzetik ibilita. Orio, erritmoari erreparatu behar dugu. 35 paladatik ez da pasa 12 minutuan.
ea noiz, eta aldatuko du. Hori da. Ea noiz aldatzen duen. Bat, eta Zierbena, plano agontatzen digun. Donostiarra horrezko txandako azkena da, eta Getariaren denboratan ari da, Getariari une honetan, Oriok eta Zierbenak 25 segundo. Bermeo 13 da. Ea ritmo bat. Hemen Oriok ere Zabalaren zaratu, kuadrilla. Bi. Oriok ere jodu gora, Ia 38 dira horiek. Zierbena, Segundo 8 bat, une batez Zierbenari, bien artean dago hemengo bandera. kontua da, Mikel bi atzetik ibili eta bat aurretik jarri dela. Jondaneko 3-4 minutuan. Oriok erritmoa, Mikel, orain igo du. Bai. Orain igo du. Aizearen aldere bai, ea Zierbenak. Oain kontua zera da, Zierbenak erregaia nola duen, Eutxi hori jarraitu hor burrukan, eta gero, azken luzean, eta azken luzea gogorra izango da, oso gogorra, ea ba nola moldatzen diren. Hor dago gakoa, bien artean dago bandera. Joan zen urtean bandera, Bermeok irabazitzuen hemen, 19 eta 34 segundoko denborarekin. Zierbena bigarrena izan zen 2 segundora, eta Orio 3 10 segundora. Hori lehen urteko kontua da. Ea Zierbena... 39 paladan, Zierbena, Bizi. Hori ere bai, hori 38 paladan, Aizearen alde eskatzen du hori. Bai. Azkeneko luzera arte hau erabakiko. Bien artean dago burruka. Eta biak helduko dira, urrengo asteburuan Kontxako leia hundira, nolabait kuadrilla indartsuenak edo favoritotzat edo kokatu behar ditugun ontzi bezala, ez? Bai. Bermeok badu bere alde, hau da, kupoen muga hori kenduta, guztiek dute hori, baina behar bada ligan kupoen zama hori gehien sufritzen ari dena Bermeotarren kuadrilla da ibon. Ja, ziago, Parean, Hoxe daba parean. Sartzen bai, ateratzen. Tosta bat aurretik hori jo. Horixe, tosta bat, Miguel, branka. 14 eta 36, Zierbenak 14 eta 37. Hortxe dira, Bermeotarrak, 14 eta 51, Bermeo Getariari 13 segundo, eta orantxe Donostiarrak. Begira aurrekalaria, Bianca KRL-ean jarrita. 15-0 Hondarribiak baino segundo bat gutxiago. Eta itzea gora. Bai. 2 segundo Oriok Zierbenari 2. Mikel, kupoen kontua galdetu bidazu eta ziago antzeuden, bat, Bermeron aipatu duzu, baina iruditzen zaik Zierbenak eta Oriok bera ere, kupoekin badaukala aukera, gaurko treneruan demagun espaldan elu sartuko balu, bai, eta elitzate garritzeko hori pentsatzea. Demoraldiko eskifaiak aztertuta, bai. Hori da. Eta Zierbenak ere bai. Badu hor aukeratxoa, bai. 2 segundo. 2 segundo, treneru erdi pasatxo. Bueno, Oriok 12 garaipen baditu orain artean. Gaurko 13garrena litzateke. Garaipen kopurua Bermeok joan zen urtean 14koan utzi zuen. 20 estropadetatik 14 irabazita. Bermeotarrek diote danak banderarekin etorri zirela. Eta Oriok 12 jardunaldi bai, baina 11 bandera dituela. Guk datoak eman behar ditugu. Hori da gure lana eta begira beste datoa. Oriok orain Zierbenari 3. Orain igo du. Eta hau psikologikoki, Mikel, batez ere atzetik doanarentzat, 2 aurretik ibili, 3 atzetik joatea, hori kolpe gogorra izaten da kirolariarentzat. Eta arriskua blokea galtzekoa, eta danik salatzen zuena, Bai. Eta 8 metro bakarri falta direla,
eta oso momentu garrantzitsuan lortu duela egoerari buelta ematea Oriotarren traineru. Nola nahi ere, oraindik falta da, Ontzi bat, bentaja, abantaila zoragarria da, 3 minuturien faltan. Bermeo izango da gaur 3. 18 segundoko galerarekin, gaur diferentzia handiak, eta Donostiarra une honetan, Getaria baino 4 segundo bizkorrago dator. Bueno, Zierbenak gaur ere, Orioren kain gainean. Bigarren egun ezkerraian, ondoko kaletik. Erori gabe, gainera orain ikusten duzu Orio joan dela, ontzi bat hartu duela, baina jarraitzen dute hor burruka. Eta arraunean, 28 palada dira, nunbait korrika egin behar da, baina bloke guzti, kaldu gabe. Bueno, momentu bakar batean, nagusitu da Zierbena, hau da, bigarren ziaboga egiterakoan, segundo bat aurretik. Hortik aurrera berriro Orio, atzetik aurrera etorri eta rekuperatu da, eta orain 3 segundo eder dituzte Gorka Aranberrik eta bere mutile. Laugarren kalera, nola baitere behartu egin du Oriok. Bai, estropada... Zierben ere, bai, boskarren ere. Estropada ere mua libre izan da, Orioren erabakia hori izan da, Pitin bat estriborrera jo, eta aurkari zuzena... Ura markatu. Beste txandarekin arazorik ez dauka, Bermeo eta Donostiarra atzean, baldintzak niretzat txarrak badira, zuretzat ere, niretzat bezain txarrak. Hori da. Une batean zabaldu dio, Oriok Zierbenari, eta orain bere horretan doaz. Eusten ari da orain, nik uste dut kontrolpean daramala. Metro gutxi falta dira, eta Zierbenaren egundoko susperraldi batez baldin bada, Oriok liga honetako 13. jardunaldia lortuko du hemen Galizian, Pontevedrako itxasadarrean. Gueuko 4. bandera hain zuzen. Ontzi bat, ontzia pasatxo horixe Oriotaren tartea. Bandera horia da, Ibon. Hemen berdintasuna ikusten da, Miguel, eta badakizu zerratik dio da. Bihar 8-rako. Bai. 102ko koefizientekin. Ez da euskat azteko, bene. Ez. Orio nagusi, Zierbena segundutxo bat errekuperatu du, baina Oriorentzat da, Bueuko bandera, Orio, bai Zierbenarentzat, besoa gora, Gorka Aranberrik, baita lehorrean ere, ordezkariek eta zaleek, Oriok 19:45, Zierbenak 9:47. Bermeo hementxe, bai Bermeo. Irugarrenera. Bermeok 20:14, Getariaren denbora 20:43. Horrek esan nahi du, baldintzak ere asko aldatu direla, asko. Orain dator Donostiarra. Asko galduta, 40 segundo. Oso urruti. Bai Donostiarra, zailkapenean Getariaren aurretik. 20:36 Donostiarrak, Getariak 20:43. Mikel, beste kontu bat, horrela, gaurko haize hauekin 20 minututik jeistea, ikeragarrizko balentria iruditzen zait. Bai, haize hauekin 20 minututik bera, Orio eta Zierbena eta Orio. Estropada haundia egin dute. Bueno. Baldintza gogorrak, Orio nagusi, 19:45, aurrera Eritz Hernandez. Bai, gurekin baitugu, Oriotarren ordezkaria, Xavier Manrike. Xavier, zorionak. Eskerrik asko. Hau da Oriok duen gozea, eta pentsatzen dut, delegatu hau pozik egongo dela, gainera estropada ikusita nola atzetik aurrerakoa egin duzuen, da gainera garaipena lortu. Bai, oso pozik. Hasieran atzetik hasi gea, 0 segundu bat proa Zierbenari ematen zion, baina, pixkanak ajungea, proa sartzen, eta, azkenian 3 segundutxo, eta garaipena etxera eramaten dugu.
Bai, kontzentrazioa ez da erraza, jakinda ze datetan gabiltzan, jakinda datorren astean kontxa duzuela, gainera favorito nagusiak izan da, baina Ikerren mezu argia da, rekor hori nahi du, Urdaibairekin lortu zuena, eta hortan diharduzue, ez du ezer utzi nahi beste gainontzeko entzat. Bai, oaintxe bertan ligan dakagu burua, kontxarako igandean bukatu ondoren jarriko gea pentsatzen, eta oaintxe bertan asteburu hontan dakagu burua, ligan, gaurkoa, biharkoa ondo egin, eta gero piletuko gu kontxan. Bai. Hala eta guztiz ere, jakitun zarete, mundu guztiak favoritotzat zaituztela, 3 segundo gaurkoan ziermanik gainontzekoak oso urruti daude. Kontxan edo zer gerta daiteke, baina papel hori favorito, papel hori hartua daukazue, eta konfiantza badaukazue. Bai, gaur egia esan, Donosti eta Bermeo oso atzean gelitu dira, hemen ere haize desente dago gaurko egunean, eta kontxan beste egun bada, ikusiko dugu nola jutean. Favorito egoa hori egia da, baina kontxan beste estropa oso ezberdina da gau, así que, egurra ematera. Zoriona, Xabier. Eskerrik asko. Oriotarrak noski posik, eta zelkapena ikusita, txalogarria zirbenak gaurko honetan egin duen lana baita ere. Hau da zelkapen nagusia, Oriok momentu honetan 28 bigarrenari, zierbenari. Eta gauzak horrela badira, bihar bertan matematikoki izan daiteke ligako txapelduna. 3 garaipen zierbenak, bat Donostiarrak, Oriok 13. Gero, joskatxo badago eta Urdaibei 4. 158 punturekin, jarraian Hondarribiak, Getaria, Lekitzarra, San Juan, Ondarroa, Ares, Kaiku eta Cabo da Cruz. Cabo da Cruz entzat, biharkoa izango da, goren mailako azken estropa da, eta Kaikuk playoffean mantendu beharko du, edo saiak erabentzat egin beharko du, postu hori ez galtzeko, eta aurtengo playoffa benetan latza izango da. Gogoratu, Galiziatik, Txapela eta Tiran izango dira ordezkariak, Euskal Herritik, K-Ligatik, Santurtzi eta Arkote. Hoien aurka arituko da Kaiku, eta asteburu hori ere, Bermeon eta gero Portugaleten jokatuko dena, ikaragarria izango da demoraldiari errematea emateko Ibon. Zalantzarik gabe, esan eta esan ari gara, dagoeneko Arkote berak, Santurtzi berak, Txapelak badakite, nola izango den, eta Mikel, baina horreti dauzkagu, itzordu gogorrezkoak. Bai. Ara, patroi zelkapenean puntu sortarik handiena kontrari eman diote gaur, 12, ez da azerri izango. Bizkaiako patroi gaztea, Lazkan hori 11 puntu, Jimen hori 10, eta zelkapen nagusian, hor da Munarriz elastikoarekin, 144 puntu, hor Karamerrik 121 bat, Xanet Jimenok 117, Unasi Izagirrek 115, Lazkano gero 106 punturekin. Eta zelkapen nagusian, esan bezala, Orioren errenta geroz eta handiagoa. Gaur Orio, bigarren luzean izan ezik, beste 3 luzetan nagusi izan da, eta amaieran zirbenaren azken alegin hori azpimarratzeko modukoa izan arren, Oriok 2 segundu terdi atera dizkio hemen bueuko uretan. Garaipen oso estua eta oso berdindua gaurkoa. Haizearen goraberak ere, aztertuko ditugu. Lehenbiziko txanda hau, gero kolperik gogorrena, runtxe bigarren txandarekin etorri da, eta 3. txandarako gozatu izatea gehiegi izatea da, baina haizeak pixka bat behera egin du. Alde hortatik baldintzarik kaskarrenak, eta anemometroak ere horixe berretsi digu, bigarren txandan. Bai. Hondarribiarrak badoaz, eta Laizter hemendik agertuko zaizkigunak banderaren bila Oriotarrak izango dira. Datua hor dago, orain artean 17 jardunaldi jokatu, eta 17tik 13 Oriorentzat izan dira.
berriro aipatuko dute, oso aipagarria iruditzen zait gaurko giroarekin, bi ontzi hauek 20 minututik jaitsi izana. Horrek esan nahi du, hor esnea badela, mamia badela, gaia badagoela eta abuztuaren bukaera honetara benetan fin eta sasoiko iritsi direla bi ontziak. Bai, horixe. Iker Zabala, ordezko patroi gazte aldamenean duela. Montero loien. Bai, begiratu Lehorrera, klubeko ordezkariei eta beso altxatu eta kabila itxita bere posa adierazi du Oriotarren prestatzaileak. Eta orain doaz, kirolariak, agintarien ontzira. Saltzaiz iruditzen, Mikel, Zierbenak izango duela gaur bigarren, pena handia bai, baina nolabait ere azkeneko bi estropadetan Oriorengandik oso gertu, ibili gara, eta nolabait ere gaur ez noski, baina pauso bat aurrera egin dutenaren sentsazioa iruditzen zait, eta galdetuko nioke gustura da niri. Batez ere, esan zigunetik gustura, etzebilela arrauketa galduta zebiltzala eta Bai, nik uste du baietz, pauso hori eman dutela eta konfiantza horrekin helduko direla. Bai. Gero kontxa ez gertatuko den, bate daki. Besteak beste suertea behar da. Suertearekin bakarrik ez dago irabazterik, baina besteak beste, baina hori gabe ere ez. Eta hori beste bat, etxerako, arrasta, tutean bezalaxe. Bai. Hor da, Gorka Aranberri. Eta Bueuko alkatea den Felix Junkal jaunak emango dio bandera. Hor da, plastiko gorriarekin posik. Gaurko giroarekin, ozteko arriskuak eta ere, entrenatzaileek, arraunlariek, keragarri, zaindu behar dute lehen bailen erropa aldatu eta bar, peliokeriak dirudite, baina ez. Gero hortik etortzen dira. Guk ere bihar zerbait ekarriko dugu, Sira Azpitik... Guri errazago pasako da, baina. Bai, parrasta derra gonta digute hemen. Abuztuan bukaran eusalda bero hartuko nuke Mikel gustora hemen. Bai, hoixe. Ez dira udako kontua baina. Hemen beti ekartzen digute, hemen txe urbotilatxoa. Gaur, irikire ez dugu egin. Ez. Nik kafezen bero askatuko nioke honek. Gordetzeko moduan dira, bertakoak. Horta, Gorka, parrastatxoa, bere taldekide guztientzat. Eta bere ala bandera. 17 estropada jokatu. Eta hoietatik 13 irabazia dituzte. A ber, Oriotar. Dotorea, letra galantekin, eskutu eta guzti. Bueno. Bueuko bandera. Beste gauza bat ere azpimarratu behar da. Bueuk kategoria galdu arren, mantendu duela, bere laguntza, goi mailako lehiaketari eta nolabait Euskolabel Ligari fideltasun hori, leialtasun hori erakustea, babesle bezala. Igo aurretik ere hemen, behin bintzat antolatu zuten. Bai. Hemen datuak hurbil ditut. 2014 urtean izan zen lehenengoa eta hori jok irabazitzuen. 1951ko denborarekin. Geo Santurtzik 2019 urtean 20-06koarekin. Eta joan zen urtean Bermeok 1954koa. Hori zen eta da estropada eremu honetan Teka Ligako ontziek egindako markarik onena. Beste norbait balduzu inguruan eritz? Kaixo Mikel, amaitu da, joan zaigu beste jardunaldi bat Eusko Label Liga honetan ere gaurkoan, Galizia normalean beti Lehorretik egiten dugu lana desberdina, baina eskerturik bai hemen delegatu zein presidenteak ematen duten arretagatik eta beti prest daudelako nire mikrofonora sartzeko. Zer esan Orioren inguruan? Prebiatan aipatu dugu, Galiziako estropada honek kontxako atarikoan dira eta aukera ematen zuten gainontzeko iztariei, gainontzeko traineru iztariei bandera irabazteko, baina Iker Zabalak begiz jota du, iaz lortu zuen errekor hori hautsi nahi du Bermeoko entrenatzaileak, eta horren bila doaz, Oriotarrak nagusi dira gaurkoan ere, ale erakutsi dute atzetik aurrerako estropada zoragarri bat eginez, eta ikusiko dugu ea bihar aresko estropada horretan, gainontzekoak, errebantxa hori hartzeko gai diren edo ez. Momentuz Oriorentzat 12. bandera, 13. garaipena,
eta gaurko ere horiz jantzita amaituko dugu bikote. Bueno, Gaztañezpi jauna, agur esateko garaia badugu ba. Bai, bueno, estropada dotorea ikusi ditugu, Mikel, eguraldia ez, eta bihar ere aipatu dugu partea, iragarpena prebisioa ez da hobea. Bihar gehiago, eta albaldin bada, hobeto, gora trainero estropadak, eta ondo bizi.